Gaur, Gipuzkoako metaleko hitzarmena negoziatzeko bosgarren bilera burutu dugu ABEGirekin. Bertan, patronalak soldaten inguruko proposamen berri bat ekarri du, zeinen bitartez KPI-a ez dan bermatzen. Gainera, bajak osagarritzeko formula bat ekarri du, initinerei bajak kanpoan utzita. Eta honekin batera, lizentzien eguneratze bat proposatzen du, baina soilik arautze legal berrira egokitzeko. Guretzako gaur mai gainean duguna ez da inundik inora nahikoa, ez du langileon beharrei erantzuten eta horren aurrean soilik mobilizazioa eta batasun sindikala dugu tresna. Beraz, aurrera eta segi borrokan.